Zuntza Max Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntza Max. Wi-Fi 6. Pimuikor linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak gaur iragarri duenez, 2023an lanbide arteko gutxieneko soldata hilean 1.080 euro gordinera igoko da, 14 ordainsaritan. Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko bigarren presidente orde, eta lan ministroa UGT-ko idazkari nagusi Pepe Alvarezekin eta Komisiones Obreraseko idazkari nagusi Unai Sordorekin bildu da senatuan. Bilera horretara joateari uko egin dio CEOek. Sindikatuek 1.100 euroraino igoera eskatzen zuten. Díazek berriz adituen batzordearen txosteneko banda altuaren alde egin zuen. 2023rako 4,6 eta 8,2 arteko igoera planteatu baitzuen. Elisabeth Born, Frantziar lehen ministroak ez du atzera egiteko asmorik. Urtarrilaren 30ean Frantziar Asamblea Nazionaleko gizarte gaien batzordean iraganda erretreten erreformaren idazkiaren lehen eztabaida eta tarikoan Bornek irrati batean adierazi du sistemaren oreka bermatzeko erretreta 64 urtera handitzeko plana negoziaezina dela. Adierazpen horiek joan den urtarrilaren 19an Frantziar estatu osoan burutu ziren mobilizazio azkarren ondotik eta urtarrilaren 31an gaurko iragarria den bigarren grebagunaren atarian egin ditu Frantziar agintariak. Izan ere, sindikatuek mobilizazioa eta presioa txiki nahi dute erreforma atzeratzeko. Gabon, Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak proposatutako erreformaren kontra greba eguna izan dute gaurkoa. Hegoaldean berriz, pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik eta testuinguru horretan labek agerraldia egin du ipar zein hego Euskal Herrian etortzear dauden pentsioen erreformen inguruko bere irakurketaren berri emateko. Estatu frantsesean ematen ari den erreforma hortan begirada jartzen balin badegu, Macronen gobernuak erabaki du pentsio sistemaren kontrako eraso larri bat abiaraztea, jubilazio adina atzeratzea planteatzen ari dira, eta baita ere jubilazio eskubidea izateko baldintza horiek zorroztea edo gogortzea. Eta horrek ekarri duena da, gaitzespen sozial handi bat, sindikatuen aldetik, baita maila sozialean ere, hainbat greba eta mobilizazio burutzen ari dira. Inflazioak 5,8% egin du gora urtarrilean, Espainiako Estatistika Institutuak KPI-aren datu aurreratua ematen du hilabete bakoitzaren amaieran eta azken hilabeteetako jaitsieraren ostean gora egin dute berriro prezioek. Bestalde, azpiko KPI-a ere 7,5%era igo da, azken 5 hilabeteetan behera egin du KPI-ak, baina urtea hasierarekin batera gora egin du berriro. 2021 amaieran eta 2022 hasieran erregaien prezioak asko handitu ziren eta horri aurre egiteko Espainiako gobernuak litroko 20 zentimoko deskontua ezarri zuen. Abenduaren 31 arte ordutik garraiolariek dute bakarrik deskontua. Nafarroako sindikatu medikoak atzera bota du osasun departamentuak atzo egin zion eskaintza eta koska bat gorago jarri du eskakizunen langa. Esklusibotasun erabatekoa nahi du sendagileentzat, ez inkonpatibilitatea gobernuak proposatu zion bezala. Sare publikoaren soldata osagarria kobratu eta aldi berean sare pribatuan jarduna ahal izateko. Horrez gain, soldata igoera are handiagoa exigitu dute, hilean 500 eurokoa aurten eta 2024 urtean beste 500 euro igotzeko konpromiso parlamentarioa. Eskaera horiei men egin ezean, bihartik aurrerako greba mugagabe deialdiari eutsiko diote.
Gipuzkoako hiriburuko Bilbo Plaza ondoan eraberritzen ari diren etxe batetik erorita gizon bat hil zen atzo telekomunikazio lanetan zebilela. Ezbeharra Primkaleko 12. zenbakiko eraikinaren barruan izan zen, patiora erori zen langilea, baina zer gertatu zen ikertzen ari dira oraindik. Suhiltzaileek eman zuten haren heriotzaren berri. Elaren arabera dagoeneko 5 dira aurten lan istripuen ondorioz Hego Euskal Herrian hil diren langileak, horietako 2 Gipuzkoan hil dira. Eta Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du eta estatutuak sinatu ditu. Eusko Jaurlaritzak behin-behineko baimena eman zion Arabako Mahastiak zigiluari eta hori egia bihurtzeko Abra elkarteak kontseilua osatu behar zuen eta estatutuak sinatu. Urtarrilaren 21 izan zen bilera eta Emilio Agillo Solar de Ayala upategien jabea kontseiluaren lehendakari izendatu dute. El objetivo nuestro es conseguir que la cosecha 2023 entre la uva como viñedos de Álava y obtengamos el primer vino viñedos de Álava. Lerroburuekin amaitzeko Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketa martxan da. Urtarrilaren 27tik martxoaren 25era izango da eta bertsolariek Araba osoa zeharkatuko dute. Guztira 280 lagunek parte hartuko dute. Aurten badauzkagun lau liga horiek, lekuan norte antolatuko duen liga ezberdinak egiten dira, Gasteizen, Arbaizan, Agurainen, Aramaixo, danak buruz ez dakizkita inbat liga dira. Gero hiru finalerdi eta finala izango da. Finalerdiak izango dira Bastidan, Agurainen eta Murdian, eta finala Laudion jokatuko dugu. Protesta egun handia izan dute Ipar Euskal Herrian, pentsio reformaren kontra. Astelehenean Frantziako asambleara heldu zen egitasmoa eta Elisabeth Borne lehen ministroak esan du erretiroa hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziaezina dela. Baionan 13.000–15.000 lagun inguru bildu dira antolatzaileen arabera. Protesta egun handia dute Ipar Euskal Herrian pentsio reformaren kontra astelehenean Frantziako asambleara heldu zen egitasmoa. Eta Elisabeth Borne lehen ministroak esan du erretiro hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziaezina dela. Izan ere, besteak beste, erretirorako eskubidea 72 urtetik 74 urtera igotzea eta pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Horren aurka protestak martxan dira. Hala, bigarren protesta bateratua egin dute. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dut jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Horrez gain, Frantziako estatuan 200 bat manifestazio daude deituta. Sindikatuek hori bai argi dute mobilizatzen jarraituko dutela. Bat ere edo bestera, zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Esan bezala, Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude eta Parisko gobernuak proposatutako erreformaren kontra greba eguna izan dute gaur. Hegoaldean berriz, pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik eta testuinguru horretan labek agerraldia egin du Ipar zein Hego Euskal Herrian etortzear dauden pentsioen erreformen inguruko bere irakurketaren berri emateko. Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak proposatutako erreformaren kontra mobilizazioak egiten ari dira. Hegoaldean berriz, pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik. Eta testuinguru horretan, labek Ipar zein Hego Euskal Herrian etortzean dauden pentsio erreformen inguruko irakurketa egin du. Hala, sindikatuak ziurtatu du, posible dela pentsio sistema publikoa bermatzea murrizketarik gabe. Badirudi, pentsio sistemaren jasangarritasuna, bai ala bai, murrizketetatik pasatu behar dela,
eta guk hori ukatzen dugun kontua da. Baina horretarako soldatako betzea eta kotizazio mugak kentzea proposatu du. Horrela, lanean ari diren langileek diru gehiago jartzen dute kotizazioen bidez eta gainera, etorkizunean pentsio hobeak izango dituzte. Bada, Macronen gobernuak iragarritako erreforma sistema publikoaren aurkako eraso zuzena dela deritzo labek. Erabaki du pentsio sistemaren kontrako eraso larri bat abiaraztea, jubilazio adina atzeratzea planteatzen ari dira, eta baita ere jubilazio eskubidea izateko baldintza horiek zorroztea edo gogortzea. Hegoaldean berriz, azken 5 erreformen bidez, erretiro prestazioa jasotzeko baldintzak gogortu direla salatu du. Eta gogoratu du gainera, egun ez dela 1.260 euroko gutxieneko pentsioa bermatzen. Pentsionisten 34,5ak 1.000 eurotik berako pentsioa kobratzen du, eta emakumeetan begirada jartzen baldin badegu, egoera are eta larriagoa da, emakumeen kasuan 66,7 delarik 1.000 euro baino gutxiagoko pentsioa kobratzen ari danak. Egoera horrela beharrezkotzat jo du gizarte segurantzaren euskal legea eta horretarako sindikatuak mobilizatzen jarraituko du. Hori dela eta otsailaren 8an protesta egingo du labek Gipuzkoa eta Lapurdi arteko mugan. Hemen lan egin, hemen kotizatu, hemen erabaki pentsioen erreformei ez lopean. Eta Araban Mercedesera itzuli da baja baten ondorioz kaleratu zuten langilea. 2017an Mercedeseko langileak baja hartu zuen bere bikotekidearen heriotzaren ostean depresioagatik tratamendua jasotzeko eta garai hartan Emilio Titos zen enpresaren zuzendaria, bueltatzean kaleratu zuten. Zuzendariak argudiatu zion bere lanpostua desagertu zela eta ez zegoela lanposturik berarentzat. Orain, Krotmaier zuzendari berriak onartu du langilea eta enpresara bueltatu da. Ane Mercedes enpresaren langilea zen eta duela 6 urte bere bikotekidearen heriotzaren ondorioz baja hartu zuen, depresioagatik tratamendua jasotzeko. 2017an Emilio Titos zen enpresaren zuzendaria, eta langileak bueltatu nahi zuenean zuzendariak argudiatu zion bere lanpostua desagertu zela eta ez zegoela lanposturik berarentzat. Langileak 26 urtez lan egin zuen Mercedesen, eta ez behar horren ondorioz bere lanpostua galdu zuen. Hori dela eta 2022an Mercedeseko langileek salatu zuten gertatutakoa eta ahotsa altzatu zuten. Emilio Titosek urtarrilean utzi zuen Gasteizko lantegiaren zuzendaria, eta bere ordez Bernd Krotmaier sartu zen. Alemaniarrak hartu dituen erabakien artean lehenengoa izan da Ane berriro onartzea. Otsailaren batean lanera bueltatuko da, kaleratua izan aurretik zituen baldintza berberak dituen lanpostu batera. Gauzak horrela zuzendari berriaren lehenengo erabaki hori enpresa batzordearekiko keinu bezala ulertu daiteke. Izan ere, sindikatuek Krotmaieren jarrera aldaketa eskertu dute eta aurkeztutako salaketa kendu dute. Eta munduan, Kataluniako buruzagi independentista erbesteratuek bide berriak erabili beharko dituzte Espainiaratuak ez izateko. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak gaur goizean eman duen epaiak esartzen duenez, ezin izango dira babestu Belgikako justiziak orain arte eman dituen argudioetan. Sententziak irizpide argiagoak ezarri ditu, euroagindu bat atzera noiz bota daitekeen zehazteko eta beraz, defentsarako zer esparru duten jakinarazi die erbesteratuei.
Gurera bueltan, Mertxe Aizpuruak EH Bilduren Espainiako Kongresuko bozeramaileak naiz irratiari emandako elkarrizketa batean finkatu du EH Bilduren Espainiako Kongresuko bozeramaileak zer jarrera duen bere taldeak Mozal legearen erreformari dagokionez. Mozal legea indargabetzeko proposatu dituzten 3 zutabeak onartzen ez badira, ez dutela babestuko erreforma entzun. Erreforma honi planteatzen den modura baietz esatea atzera pausoak egitea da. Eta atzera pauso horrei buelta ematea oso zaila izango da. Beraz, gu ez gara mugituko, batez ere, hasieratik esan genuelako 3 zutabe horiek beharrezkoak zirela. Soilik bai da baietz lege aldatzea proposatuko du PSOEk Espainiako Kongresuan. Espainiako gobernuak asteburuan iragarri du legea aldatu egingo duela, baina berdintasun ministerioak ez du hor ikusten konponbidea. Erreforma penal batek ez ditu geldiaraziko kondena berrazterketak, zuzenbide iragankorra oker aplikatzearen ondorio baitira. En ningún caso no se va a tocar el artículo referido al consentimiento de la mujer. Y así lo vamos a trasladar, es que la fórmula para retocar puntualmente esos efectos indeseados que se han producido se va a sustanciar en un aumento de las penas de los agresores sexuales. Navarra Sumak eta PSN astelehen honetan baieztatu dute atzera botako dutela Maineruko herria, Nafarroako eremu mistoan sartzeko euskararen foru lege aldatzeko proposamena. Geroa bai, EH Bilduk, Ahal Duguk eta Izquierda Ezkerrak proposatu bezala, Maineruko udalak ere hala onartu ostean. Atzo Nafarroako gobernuak bide beretik doan erabaki bat hartu zuen. Irailetik aurrera Nafarroako gobernuak ez ditu diru publikoarekin finantzatuko batxilergoko ikasleak sexuaren arabera bereizten dituzten ikastetxe pribatuak. Orain arte ezin zitzaien ikastetxe horiei diru laguntza kendu. Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren sententzia bat tartean zegoelako, baina bildarratzek azaldu du hori bertan behera utzi duela LOMLOE Espainiako hezkuntza legeak, bai eta itun berriekin Jaurlaritzak onartutako aginduak ere. Datorren urtean islada izango du, bai LOMLOEren eraginez zein gure itunpeko aginduaren eraginez, ikastetxe hauek biziko duten egoera. Gertatzen dana ez detela esan zein mailatan edo zein ez mailatan.
non ez dugu ulertzen eta ez dugu ikusten eroengatik ezberdintzen dituzten zentroek jaso dezaketenik diru laguntzarik. Eta ikastetxeetan sexu banaketaren inguruan herritarrek duten iritzia jakiteko kalera atera gara ikusi. Bueno, ni ustez ez lirateke existitu beharko eta batez ere diru publikoarekin, zeren, bueno, ez da onuragarria, ez aur guztientzat nik uste dut aniztasuna bai genero aldetik zein beste gauzen aldetik oso onuragarria dela, beharrezkoa eta lege aldetik ez lirateke existitu beharko eta ez batez ere diru publikoarekin ez finantziatu. Un atraso. Me parece que los chicos, las chicas tienen que estar juntos, se tienen que relacionar, tienen que aprender a relacionarse. Después, sin embargo, si no se hace así, pues sigue habiendo una diferencia de sexo. Tienen que ser iguales y tienen que jugar a lo mismo y no sé, yo ahí creo que están equivocados. Bueno, Nafarro gobernuaren aldetik uste dut ez zuela subentziorik eman behar. Iruditzen zait, atzera pauso bat dela, ez? Gizon, emakume eta beste genero batzuen inguruko harremanetan, ez? Uste dut, atzera pauso bat dela. Estando ambos sexos juntos, tienen la oportunidad de relacionarse, o sea, saber cómo es el chico, o sea, es mejor las relaciones. Bestalde, Donostiako epaitegi bat Zubietako erraustegia ikertzen ari da ingurugiroaren aurkako deliturik egin duen erabakitzeko ingurugiroko fiskaltzak hala eskatuta. Donostiako epaitegi bat Zubietako erraustegia ikertzen ari da ingurugiroaren aurkako deliturik egin duen erabakitzeko ingurugiroko fiskaltzak hala eskatuta. Horren ustez erraustegiko jarduna pertsonen osasunarentzako eta ekosistemarentzako arriskutsua baita. Gurasos elkarteak hain justu iragan udan salatu zuen erraustegiaren inguruko gainuren zein lurpekoen baita inguruko lurren kutsadura ere biziki larria zela. Besteak beste metalastunek, diosinek, furanoek eta fenolek eragindakoa. Hori ondorioztatu zen ala nola idom ingeniaritzak eta SGS kontrol entitateak egindako azterketetan. Hemen gauzak berdintxu jarraitzen dute. Hori ala Gurasos elkarteak Gipuzkoako lurralde fiskaltzaren ezagutzapen jarri zuen Donostiako erraustegitik zetorren material kutsatzaien isuri ageri zela Arkaitzerreka errekastoan. Egun bat lehenago apar zuria eta okre koloreko likido azaldu baitzen etengabe eta kopuru handian. Erraustegiaren lurrazpiko ura jasotzen dituen ondoko drenetik. Gurasosek azpimarratu du Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza kutsadura horren jakitu zirela, duela 2 urtetik. Hala ere elkartea gaineratu du Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak behin eta berriz ukatu izan duela egoera hori. Harik eta 2022ko azaroan hondakinen partzuergoaren batzarran aitortu zuen bazela iragazi lixibiatuen gertakari bat, ingurugiroan eraginik ez zuena. Bada kutsadura horren harira jarri du abian ikerketa Donostiako 5. epaitegiak. Beraz, oraingo honekin irudira jada erraustegiarekin lotuta epaitegietan irekita dauden eginbideak. Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan. Otsailaren 6ean 3 urte beteko dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik eta urteurrenaren bezperan ekitaldia antolatu du. 3 urte betetzear dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. 2008ko otsailaren 6ean milaka tona lur eta zabor amildu ziren Berte Recycling enpresak kudeatzen zuen zabortegitik behera. Luiziak arrastaka eraman zituen Alberto Sololuze eta Joakin Beltran langileak. Beltran oraindik lur azpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Amiltzaren ondorioz gainera diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Oraindik arrakala nagusi da eta gertatutakoa antzuranez erortzeko Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan. Joakin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatuko dute. Eguerdiko 12:00 ekingo diote ekitaldiari eta arratsaldera arte musika emanaldia, lore eskaintza eta hitzartzak izango dira Eitzagan, Joakin Beltran eta Alberto Sololuze langileak oroituz.
Atzera begira jarri zabortegia 2011an hasi zen hondakinak jasotzen, eta 35 urtez betetza aurreikusten zen, 2056 urtera arte. 2012an 185.000 tona hondakin jasotzetik 2018 eta 2019an 500.000 tona baino gehiago jasotzera igaro zen. Urte horietan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hondakin gehien pilatu zuen zabortegia izan zen. Zaldibarko hondamendiaren harira 2 auzi ireki ziren, bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik ireki zuten, eta Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du eta estatutuak sinatu ditu. Eusko Jaurlaritzak behin-behineko baimena eman zion Arabako Mahastiak zigiluari eta hori egia bihurtzeko Abra elkarteak kontseilua osatu behar zuen eta estatutuak sinatu. Urtarrilaren 21ean izan zen bilera eta Emilio Agillo Solarde Aiala upategiaren jabea kontseiluaren lehendakaria izendatu dute. Urtarrilaren 21ean Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Espero zen baino askoz beranduago izan da. Izan ere, urriaren amaierarako aurreikusita zegoen Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartea bilera batean biltzea, kontseilua osatzeko eta estatutuak sinatzeko. Aurrera pauso hori beharrezkoa zen aurtengo uzta Arabako Mahastiak zigilu berriarekin merkaturatzeko. 2022ko urrian Eusko Jaurlaritzak onartu zuen behin-behineko baimena. Horrekin, zigilu berriaren alde dauden upategiek euren ardoa Arabako Mahastiak izendapenarekin merkaturatu dezakete, baina soilik estatuan. Merkaturatzeko mugak ez izateko Europatik behin betiko baimena ailegatu behar da. Hala ere, Abrak maiatzean egin zuen eskaera, eta oraindik ez du erantzunik jaso. Gauza korrela Arabako Mahastiak zigilu berria kontseilua osatu du eta Emilio Agillo Solarde Aiala upategiaren gerentea kontseiluaren lehendakaria izendatu dute. El objetivo nuestro es conseguir que la cosecha 2023 entre la uva como viñedos de Álava y obtengamos el primer vino viñedos de Álava. Orain zigilu berrian izena emateko epea zabalduko dute, nahi duten upategiek izendapen berrian sartzeko. Eta ezustekorik ez badago aurtengo uzta izango da Arabako Mahastiak zigiluarekin merkaturatuko den lehenengoa. Maialen Iriarte H. Bilduko legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Osakidetzako egoera izan du hizpide eta nabarmendu du eraldaketa eta errotiko aldaketak behar direla osasungintzako benetan publikoa izan dadin. Era berean gehitu du Donostialdeko esiko zerbitzuburuekin gertatutakoa Osakidetzaren egoeraren beste sintoma bat dela eta Osakidetzak gobernantza transbertsalagoa behar duela profesionalek diotenean arreta jarriko duena. Ikusi besterik ez dago, ambulategi batera joaten balin bazera zein den egoera eta pazienteak nolako egoerak jasan behar izaten dituzten medikuarenera iristeko. Ikusi beharrik edo aipatu beharrik ez dago, zer nolako zailtasunak dauden momentu honetan medikuari telefonoz deitu eta erantzun diezazun edo urgentziatara joaten bazera. Guk ikusten duguna da eta urteak daramatzagu hau esaten Osakidetzak eraldaketa bat behar duela, garai berrietara egokituz, errealitate berrietara egokituz, errealitate berriei erantzuna emateko eta pandemiak gainera egoera hau azeleratu eta azaleratu egin zuela neurri handi batean eta neurri errotikakoak hartu behar direla Osakidetzan. Eta iruditzen zaigu jendearen osasuna eskubide bat dela, ez ongi zaintzeak privatizazioa daramala eta neurriak hartu behar direla guztiok gure osasunaren inguruan eskubide bat delako behar ditugun neurri guztiak azkar, ongi eta inolako desberdintasunik gabe har daitezen. Beraz hori izango da gure helburuetariko bat. Edozein kasutan badatoz legebiltzarrera beste lege garrantzitsu batzuk, izan enplegu legea edo hezkuntza legea, guk geuk proposatutako ustelkeriaren kontrako bulegoarena eta bar, eta horiek
ere lan ugari ekarriko digute, baina uste dugu momentu honetan Osakidetza pairatzen ari den egoera, gobernantzaren inguruan pairatzen ari den egoera, zentrala dela herri honentzat eta horri begiratuko diogu besteak beste. Energia berriztagarriei lotutako proiektuak ere izan ditu hizpide eta Iriartek salatu du duela 2 urte egin behar zuela Eusko Jaurlaritzak energia berriztagarriekin lotutako plan sektoriala eta orain esan duela beste 2 urte beharko direla horretarako. Hori horrela dio, urte askotako atzerapena duen prozesua ordenari gabe egiten ari dela Eusko Jaurlaritza. Erronka ekologikoa gai zentrala izango da datozen urte askotan, eta erronka ekologiko ezberdinak dauzkagu. Baina badaukagu klima larrialdi bat beste aldera begiratzen uzten ez diguna eta guztiok interpelatzen gaituena. Eta zentzu horretan CO2 isurketen murrizketa lan egin behar dugu eta aleginak egin behar ditugu nahi eta nahi ez. Eta zentzu horretan erregai fosilak albo batera uzten hasi behar dugu, horiek direlako hain zuzen ere CO2 isurketa horien 5-4 sortzen dituztenak. Euskal Herria oso dependientea da eta maila hortan uste dut urrats handiak eman behar ditugula, hori murriztu ahal izateko eta hori murriztu ahal izateko eta berriztagarrien aldeko apustu bat egiteko. Edozein kasutan hori uste dugu guk era oso ordenatu batean egin behar dela. Jasangarritasun energetikoaren lege bat badugu eta jasangarritasun energetikoaren legeak jasotzen du energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala, PTS deitzen zaion. 2 urteren buruan osatuta egongo zela esan zen, baina orain Arantxa Tapiak esaten du, beste 2 urte beharko direla horretarako. Eta bitartean gertatzen ari dena da, baimenak ematen ari direla, baimenak tramitatzen ari direla, eta bat ere ordenarik gabe egiten ari dela hau guztia. Urte askotako atzerapena daukan prozesu hau guztia, bat ere ordenarik gabe egiten ari dela. Eta okerrena da gainera, Jaurlaritza bera ari dela proiektuak bultzatzen. Orduan guk esaten duguna da, honek ezin duela horrela gertatu, ezin dugula kalte handiagoa egin, nahi ez egin behar dugun apustu honetan, berriztagarrien aldeko apustu honetan, eta gutxienez PTS hori iristen den bitartean, dekretuz behintzat minimo batzuk onartu egin beharko liratekeela, sarraskirik gertatu ez dedin, berriztagarriak bultzatzen diren bitartean, eta ordena baten barruan, eta egokitasun baten barruan egin behar dugula berriztagarrien aldeko apustu hau. Nahita nahiezkoa izango dana, esan da bezala, zeoi, 2 isurketa horiek murriztu egin behar ditugulako, baina berriztagarriak daude alde batetik, baina gero badaude, mobilidadearen inguruan hartu genitzaken erabakiak, CO2 ugari sortzen dute ibilgailuek, eta zentzu horretan autobusetan eta kotxeen elektrifikazioan aurrera urratsak eman behar ditugu, gerturatu egin behar ditugu gure produkzioak, hasi gure elikagaietatik eta gure energia sortzeko sistemetatik, eta gero uste dut garrantzitsua dela eredua bera ere, ezta? Lortu behar duguna da eredu askoz ere demokratikoago bat eta energia jendeari askoz ere era ordaingarriagoan eta helmen handiagoarekin iristeko moduan egin behar dugula. Gaiz aldatuta, Lab Hondarribiko Senra tabernaren aurrean bildu da ostalaritzako ustiapenaren aurka izen bereko Donostiako tabernen kasuaren berri izan bezain pronto mobilizatu zen bezala. Hondarribian ere beste horren beste egin dute gaur izan ere, jabe berberak Hondarribian duen lokalean ere sistematikoki esplotatu eta prekarizatu ditu langileak. Horreko astean Labek ere egin zuen beste mobilizazio bat Donostiako Serna tabernaren parean. Jakin dugu langileen partetik nola hemen bizi duten ere bai prekarizazio egoera larri bat, batez ere daudela pertsona migranteak eta egoera administrazio berezi batean daude langileak daudela hemen, edo egon direla hemen prekarizazio egoera larri bat sufritzen. Ikusten dugu hemen ez dela kasu isolatu bat, dela tabernaben jabeek eramaten duten praktika bat gisa hontako langileekiko. Uste dugu onartezina dela langileak modu hontara tratatzea, jakin berri dugu langileen partetik 1.000 euroko soldaten truke, 13, 14 eta 15 orduko jardunaldiak egiten zituztela lanean,
atxedenik gabe, eta horrela hilabetez hilabete. Bauko gomen egoera larri bat, sistematikoa dela eta guretako onartezina dela. Gure partetik ez dugu onartuko inungo tabernetan, horrelako trataiarik izatea langileek. Gai aldatuta hegazti gripe agerraldi bat antzeman da Orion hilik aurkitu dituzten 3 kaiotan. Orioko agerraldi berri hori 2022an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan deklaratutako beste 22 agerraldiei gehitu behar zaie eta horiek guztiak baso hegaztietan gertatu dira. Hegazti gripe atzeman da beste behin Euskal Herrian. Oraingoan Gipuzkoako Foru Aldundiak H5N1 patogenotasun handiko hegazti gripeko agerraldi berri bat jakinarazi du. Horiei baitik hurbil aurkitu zituzten 3 kaioetan, Orio udalerrian. Agerraldi berri hori 2022an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan deklaratutako beste 22 agerraldi gehitu behar zaie, eta horiek guztiak baso hegaztietan gertatu dira. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldei eragiten diete, eta zehazki honako hegazti espezie hauei, zangei, putrei, zikoinei eta antzarrei. 2021ko urritik Europa orain arte erregistratutako hegazti gripe epidemiarik handiena bizitzen ari da. Izan ere 6.000 agerraldi baino gehiago erregistratu dira 37 herrialdetan. Duela gutxi Osasun Segurtasuneko Europako agintaritzak eta gaixotasun prebentziorako eta kontrolerako zentroak batera egindako txosten bateko hartarazi zuen etxaldetako hegaztietan kasuak igo direla, uretako hegaztien bidez birusa hedatu egin delako. Hegazti gripeak espezie guztiei eragin diezaieke eta galera ekonomiko larriak eragin ditzake hegazti sektorean. Hortaz Jaurlaritzak adierazi du basoko hegaztietan birusak duen ageriko presentzia aintzat hartuta une honetako lehentasuna dela etxaldetako hegaztiak gaixotasunaren kutsaduratik babestea. Halaber eta Euskal hegazti sektorarekin lankidetzan birusa garaiz detektatzeko zaintza indartu da, gaixotasuna geldiarazteko baldin eta agerraldi berriak agertzen badira. Gainera gaixotasunari eta susmoa dagoenean jarduteko moduari buruzko informazio materiala eta eskuliburua sortu dira. Ildo honetan lasai egon gaitezke gizaki dagokigunez, birusak pertsona kutsatzeko duen potentziala txikia baita, eta edonola ere ezin zaie transmititu pertsonei hegazti haragia, arrautzak edo hegazti horietatik eratorritako edozein elikagai kontsumitu da. Aita Mari erreskate ontziak itsasoratzeko baimena jaso du eta bere 9. misioa abiatzear da. Castelloneko kapitaintza ikuskarien baimena jaso du eta Espainiako gobernuaren azken ziurtagiriaren zain dago, tripulazioa azken prestaketak egiten ari da. Apustu etxeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte, aspaldi da gurean daudela, hala ere, azken hamarkadan asko zabaldu dira. Egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra-barra hasi dira, izan ere klaseak etengabe zeharkatzen du joko aretoen auzia, baldintza prekarioetatik irteteko desira bete daitekeelakoan jokoak herritarrak engainatzen ditu, baina jokuak ez dakar onura ekonomikorik, bada apustu etxeen auzia sakonean landu dugu ikusi. Apustu etxeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte. Aspaldi da gurean daudela, hala ere azken hamarkadan asko zabaldu dira. Batez ere 2008ko krisiaz geroztik. Agora sozioekonomikoa aitzaki hartuta, hor boom bat egon zela. Boom bat alde batetik hain zuzen ere egoera sozioekonomiko gogor horrek ematen zituen baldintzengatik, hau da langileria edo herri sektore zabalak nolabait heldulekurik gabe eta
eta zerbait atera nahian zeudelako, eta bestetik, azkenean ere kapital handiek merkatu berriak esploratu eta inbertsio berriak egin behar zituztelako, eta hor ikusi zuten, negozio egiteko parada handia. Orduan, horrek inbertsioak ekarri zituen, eta digitalizazioaren bitartez ere, ez dakite, esan daiteke, esponentzialki hasi zela jokua. Egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra hasi dira. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Langile klaseari errentak etengabe erausteko modu bat izan da. Bizkortu eginda gainera, joko mendekotasuna garatzeko prozesua. Enpresek jokalarien inguruan sortzen duten gizon zuri eta arrakastatsuaren estereotipoak irakartzen ditu. Gizonaren perfila badela arrazoi jakinengatik, ez? Uste dut hor badagoela lehiakortasun eta handitasun joera bat, eta nor gehiagokan ibiltze horrek nor jakin gehiago edo nor, ez? Eta hori ere aukera bat bezala baliatzen da, eta bai egia da, gizonezkoek eta gizontasun jakin bateko jendeak asko ere errezago bat egiten duela jokoarekin. Eta egia da, ere, azkenean hori dela ere jokoaren bertutea, ez? Nolabait jokalari hori eta negoziorako bitala den pertsona hori alienatzea eta ikustea, ez dela arazo bat, dela besterik gabe aisialdia pasatzeko beste aukera bat. Azken batean, jokuak ez dakar onura ekonomikorik. Herritarrak ludopatizatzeko modu bat dago, kapitalak onura ateratzeko dauzkan tekniken barruan. Arriskua da, eta arrisko oso handia. Gizarteak momentuz ez dago ikusten, problema hori edo gaixotasunera daukana bizitza normala egiten da, baina benetako arazoa da eta geixoa eta hori tratatu behar da. Bai, arriskutsua da, ze al final azten zara eta ez duzu kapazitatea gelditzeko. Osea, da bizio bat. Sarrera bonuak, sariak, gaztek gero eta gehiago jokatzen dute jokora. Gehienak gizonak dira. Eta jokatzen dutenen artean, ia erdiak uste du jokoa ez dela arriskutsua. Beti jokoa hasten da kantitate oso txikiekin, izaten dela ere gazteriarentzat amu moduko bat, eta gero hortik hasten da nolabait jokoaren mundu horretan sartzen, bizio horretan sartzen, menpekotasunean, eta azkenan burbuxa batean non askotan, ez dakigu noraino ere iritz daiteken, familiak desegitera, pertsonak bankarrotan ustera, eta barra asko, ez? Orduan, hain zuzen ere, inkontzientzia horrekin jokatzen da beti. Baldintza prekarioetatik irteteko desira bete daitekilakoan, jokoak herritarrak engainatzen ditu. Fenomeno soziala da eta hori ulertzen asko lagundu dute mugimenduek. Horiek gainera funtsezkoak izan dira erakundeek joko arautzeko legeak indarrean jartzeko. Adibidez, pertsonen sarrera mugatzeko sistema informatikoa izatearen beharra eta apustuetzen eta ikastetzen artean distantzia egotea. Horrelako neurriak hartzen direnean, egin behar dugun lehenengo gauza da balorean jarri, neurri hauek ez ditekela existituko, horren aurka altxatu diren mugimenduak existitu izan ez balira. Neurriak inoiz ez dira nahikoak, apustu etxeak itxita ikusi nahi dutugun ontzat. Neurri horietatik aratago nire ere kezka egiten didana askotan neurri horikiko dagoen betearazpen maila eskasa. Euskal Herriko instituzioetan dauden ordezkari politiko jakin batzuek dauzkaten harremanak, jokoaren lobiarekin jakinda, neurria jarri ditzakete mahai gainean, baina gero betearazteko borondate politiko eskasak, nolabait neurri horiek hain eraginkorra izatea ekar dezake. Badira aurrera pausoak, ni ustez, baina hori, beti arretaz egon behar da eta beti gehiago eskatu behar da. Presio sozialagatik urratsak eman dira, baina herritarrak kolpatzen jarraitzen du jokoak. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Prekarietatetik irteteko desira baliatzen dute apustuetzek, baina joko aretoak diseinatuta daude jokalariek dirurik ez irabazteko.
Gai aldatuta, Ituren eta Zubietako inauteriak oro har urtarrileko azken igandearen ondoren, astelehen eta asteartean ospatzen dira. Astelehen goizean Zubietako joaldunak Iturenera joaten dira eta han Aurtitz auzoko joaldunak eta Iturengoak elkartzen dira. Hurrengo egunean ekitaldia errepikatzen da, baina alderantziz. Iturengo joaldunak dira Zubietarrak bisitatzen dituztenak. Ikus dezagun minutu batean. Eta Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketa martxan da. Urtarrilaren 27tik martxoaren 25era izango da eta bertsolariek Araba osoa zeharkatuko dute. Zerbait sortzea, eta hortik atera zen ideia hori, horren jaioak ez diren bertsolariak, horren arituak ez diren bertsolariak, gaizartzaileak, epaileak animatzen ditugun, bertsozaleak ere bai, animatzen ditugun talde batean parte hartzea, eta taldea bera da saio bat antolatzen duena, eta horrek indartu dute ditu parte hartzaileak, eta asmoa da horrekin bertso eskolek ere indarra dezaten ez, eta funtzionatu duenez, urte zute jugara egiten, ematen bizio, eta pandemia tarteko apurtxo bat jeitxiera eukti zuen, baina beharrezkoa da, eta bi urte hemen egiten jarritzen dugu, funtzionatzen duelako, indarra ematen duelako elkarteari eta ez joan atzera, guapoa dugula gaurko egoera, venga segi guztiok atzetik aurre, eroiko. Lekuan norte antolatuko duen liga herri ezberdinak egiten dira, Gasteizen, Arbaizan, Agurainen, Aramaixo, ez da, danak ez dakizkita, hainbat liga dira. Gero hiru finalerdi eta finala izango da. Finalerdiak izango dira Bastidan, Agurainen eta Murdian, eta finala Laudion jokatuko dugu. Anonim Popular bertso idatziak, musika eta ikusentzunezkoak biltzen dituen proiektua da. Igor Elortzak jartzen ditu hitzak eta Rafa Ruedak musika ikuskizuna Oier Zunigarekin diseinatu dute. Hainbat emanaldi dituzte lotuta, estreinua Azpeitian egin ondoren ikusi. Jaio orduko gu bat nintzen ni jadanik. Ezten herri bateko aurra izanik, zauri bat jaso nuen zarragoen gandik, zilborrean orbaina hor daukat oraindik. Anonim Popular garaiari eta giroari jarritako ikusentzunezko bertso berriak dira. Nitik, baina ez nitaz idatzitako
bertzoak direla, badagoela hain justu horre tensio hori ez da norbanakoaren eta taletasunaren artean, anoni popular norbait delako, baina beste jende asko izan daitekelako, igor delako, baina inor delako eta hori nahi dugulako partekatu. Bederatzi pieza dira, hori, nahiko giro ezberdinetakoak. Gure asmoa da nolabiteko bidai bat proposatzea publikoari, non ez den bakarrik bederatzi kantuen segida bat emanen, baizik eta tartean pieza bakoitzak eta bertsoaldi bakoitzak edo bertso sorta bakoitzak eskatzen duen giroa edo nahia edo ideia transmititzen saiatu. Zail zen irudikatzen gure buruan. Ekitaldi bat egin du Bizipoza elkarteak Hernanin, elkartea osatzen duten 11 elkarteren kantu eta bideoklipak aurkezteko. Bizipoza elkartearen barruan 36 elkarte daude gaur egun, hainbat eskubide bete gabe eta behar bereziak dituzten haur eta familiek osatutakoak dira guztiak, eta tankera honetako 2 ekoizpen aurkeztuak dituzte aurretik. Mundu berri bat guztiontzat proiektuaren 3. alea da, ikus dezagun. Familian sortu dira galderak eta dudak, beraz hobe sortzen badu. Utzi da zubide berri bat, egiten zure alboan jarrita. Euskal Herrian zinema egiteko edo ulertzeko modu eta estilo desberdinen erakusketa ahalik eta anitzen aurkezteko asmoz, Mondragon Unibertsitateko 4. mailako ikusentzunezko komunikazio graduko ikasleek osatutako talde batek Uezinema Euskal Film Laburren jaialdia antolatu ohi du urtero. Iban del Campo Unibertsitateko irakasle eta jaialdiaren zuzendari artistikoaren gidaritzapean 16. edizioa urtarrilaren 25-tik 27 bitartean ospatu dute. Uezinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizio ospatu berri da 3 sail lehiakorrekin. Sail ofiziala, bideoklip saila eta ikasle saila. 94 ikusentzunezko jaso dituzte orotara, baina 32 izan dira finalera pasa direnak. 10 sail ofizialera, 10 ikasle sailera eta 12 bideoklip sailera. Sari banaketarako gunea Aretxabaletako Zaraia areto aukeratu dute, Euskal Herriko zinema sortzaileen plaza bilakatuz. Atmosferan ilusioa, urduritasuna eta jakimina antzeman dira hautatuen artean. Eta iritsi da sarituak nortzu diren jakiteko garaia. 16. edizioko Uezinema sariko irabazlea Maider Oleaga bilbotarraren irrit filma da. Sail ofizialarekin jarraituz Bertigo sariaren garaia David Gonzálezen Siempre Lunes filma da. Senior epaimaiaren saria Cuerdas pelikula Estibaliz Urresola Solagurenena eta ikusleen saria Ana Lambarri Teiaetxeren 36 filmak jaso du. Bideoklip sailean berriz, bideoklip honenaren saria Nitia Lopezen Coyote eta Txiko Tornado Bizdun Kondor eta Ñora Alakran lanak jaso du. Euskarazko bideoklip honenean Nor naiz ni zein zarazu Flavio Banterlaren bideoklipa izan da garaie, eta sail honetako ikusleen saria Iñaki Tena eta Claudia Molinaren Koko Oljik irabazi du. Azkenik ikasle lan honenaren saria Gerardo Tomeren Estampadok jaso du. Munsaria berriz Javier Elizalderen Mitxoletak, Mundukide saria Beñat Goia eta Iraia Irazustaren Arlanak eta ikasle saieko ikusleen sarian Marina Pero Sanzen Muskil izan da garaie.
Gai zaldatuta kiroletan Altzania Mendi Kluba Araian jaio zen elkartea da eta zenbait helburu ditu hala nola mendizaletasuna eta ingurumena gizarteari hurbiltzea. Antolatzen dituzten ekimen guztien artean azpimarratzekoa da Araiako Mendi Festivala. Honi buruz eta Arabako mendizaletasunari buruz hitz egiteko egon gara López Dipinarekin ikusi. 2014an jaio zen Altzania Mendi Kluba eta bi ekimen ospetsuengatik ezaguna da, Mendi Festivala eta Mitzarro lasterketa. Araian, Azparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu sarma propioa mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Hemengo inguruan, aratz inguruan eta Altzaniako mendietan asteburua iruditzen da jende pila bat. Eta hortik sortu dira, hortik atera dira, hor daukagu Juanito Jarzabal, daukagu hor Pou Anaiak, daukagu Baio, eta pilo bat jende baita, ezaguna eta ezaguna ez dena baita. Datorren urtean egingo dugu ja 10. urte horrena. Eta zera baten sortu genuen kluba, batez ere eta hemen ez da inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita. Beti izan dugu hori helburu baita. Lehenengo jardunaldiak, festivalean, eta baita egiten dugu maiatza ekainen aldean hor Mitzarro bira. Hori izango da gure proga edo gure ekimen estrella, vamos. Da mendiko lasterketa baita entolatzen dugu horrekin batera martza. Aipatu dugunez, Mendi Festivala oso ezaguna den ekimena da, izan ere 11. edizioa antolatu dute aurten. Hasiera batean, 2012an, ez zuen Altzania klubak antolatu. Eta lehenengo bi edizioak udalerriko bi lagunek antolatu zituzten, Ángel Gordo Barbado eta Álvaro González Dalaiza. González Dalaiza zendu zen eta 2021etik aurrera festivalean omenaldia egiten diote. Gu beti nahi saiatu gara modalitate desberdinak. Bai goinmendiak, jakina, gero eskia, baita mendi lasterketak, bizikletak eta mendiak eta abenturarekin zerikusia duten aktibitateekin. Hori Alberten Irrategi, Aletzikon, Oiane Kortazar, Maiora etorri da, Juan de Nazar etorri zen, Juanito Jarzabal, Riko Txokoa. Ateratzeko baita, hemengo jendeak egiten ditute edo egin ditzaketen gauzak baita. Azken zian mendiko munduan. Hortik aurrera urtero beti ateratzen da zerbait. Ez bakarrik ezaguna dira, ez bakarrik ospetxo dira, baizik eta azkenean nolako festival baten ere jendea bilatzen duena da atzaldea ondo pasatzea. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Berde Pratoren Zu harrapatu artea bestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte.
bat.